Egunon guztioi, egunon Goiuri. Egunon, Inigo. Egunon Mai. Egunon guztioi bai, aizue, irailaren 11. Puf, egun batzuk potenteak dira efemideak errepasatzeko, World Trade Center dorregiken atentatua, Sterlinggo zubiko gudua William Wallaceekin, Mahatma Gandiren indarkeriarik gabeko mugimenduaren hasiera, La Diada Katalunian, Pinocheten estatu kolpea... Egia, gainezka dator gaurko sarreraren informazioa. Aipatu dituzunetatik bat aukeratuko dugu, ados? Bale, nik uste dut Salvador Allende aipatu behar dugula, ezta? Munduan demokratikoki aukeratutako lehen presidente marxista izan zen, eta gainera familia euskal jatorrikoa zelen. Salvador Guillermo Allende Gosens, Txileko presidente izan zen 1970ko urriaren 24tik 1973 arte. Barkatuko didazuen, 1973ko irailaren 11an Augusto Pinochet generalak estatu kolpea eman zuenean La Moneda presidente jauregia setiatu zuen. Horren ondorioz Allendek bere buruaz beste egin zuen egun hartan, ez baitzegoen prest estatu kolpearen aurrean damutzeko. Oso ondo ekarria, bestia Inigo. Konturatu zara, ezta? Konturatu zertaz. Bezlaria Carlos Puebla dela. Ta? Carlos Puebla, kubatar kantautorea, 1917ko gaurko egunez jaio zela Manzanillon, Kuban. Carlos Pueblari iraultzaren abeslaria deitu izan zaio, diotenez aurra zenean eskolara joaten zenean, ez zuen inoiz bere harmonika atzean uzten. Bidean jotzen omen zuen. Eta bere abesti batzuk astezeinak dira, Hasta siempre comandante, La bodeguita del medio, edo de Cuba traigo un cantar. De Cuba traigo un cantar hecho de palma y de sol, cantar de la vida nueva y del trabajo creador. Traigo un cantar de mi Cuba, de Cuba traigo un cantar. De Cuba traigo un cantar para el ensueño mejor. Egia esan, gaurko egunez jaioteko musikari asko daude, Egia, Arvo Part, John Martin, Ignacio Villabola de Nieve, Víctor Buten basujolea, Amaia Zubiria. Lehen esandakoa aipatu dituzunetatik bat aukeratuko dugu, ados? Orduan, zarantzarik gabe, Amaia Zubiria. Zorionak, Amaia? Amaia Zubiria euskal abestigintza berriak emandako emakumezko abeslaririk garrantzitsuena. Aizea talde aitzindariko kantariak, bakarkako lanak eta beste musikariekin osatutako egitasmoak tartekatu ditu. Kantaera dotore eta sakonaren jabe izan da. Ez da harritzeko Arena Hotsa hainbat filmetan eta beste hainbat euskal artisten diskotan entzutea. Txomin Artolarekin 3 disko argitaratu zituen, Pascal Gainerekin ere beste 3, eta Bakarka 12 disko argitaratu ditu. Zer esango zuten Amaiari buruz txikia zenean? Izar bat jaio dela, edo bere abestiak dian bezala ilargia jaio dela? Leiotik begirar, nasa jasodun pensati, izarukarizko gaua, izarukarizko gauotan, lugaleak iesibi. Galdera bat, Mai. Ipuinekin ere zerrenda luzea daukagu sarrean aipatzeko? Keba, gauza pare bat bakarrik. Orduan biak aipatzen utziko diogu, Inigo. Ados, badakizu ostegunetan ipuinek lehentasuna dutela. Bota biak, Mai. Lehenengoa ezagutzeko zer iruditzen zaizue balet zapatillak janzten baditugu. Balet zapatillak ipuinekin gunden, Mai?
baino ballet zapateiak edo ballet shoes ipuinaren izenburua da Inigo, eta bere autorea Noel Streatfeild. Alaxe dago Juri, Noel Streatfeild 1986an hil zen. Noel oso idazle ezaguna da Erresuma Batuan aurrentzako idazle gisa duen talentuagatik. Antzerkiarekiko duen ezagutza aktore izan zen garai batean, izan zen bere liburu askoren oinarria, eta askotan arteetan karrera bat egiteko borrokan ari diren aurrei buruzko liburuak dira. Bere libururik ezagunena aipatutako Ballet Shoes da. Tiramai, bi gauza zeudela esan duzu ipuinekin lotuta, beraz, zein da bigarrena? Bigarrenak ipuinak eta zinema batzen ditu. Ezagutzen duzue Ipuinen Dama edo The Story Lady? The Story Lady? Nik ez dut gogoratzen. Ipuinen Dama edo The Story Lady 1981ko telebistarako filmat da. Eta patuak telebistan istorioak kontatzera eramaten duen adineko emakume baten istorioa kontatzen du. Maizutasunezko interpretazio batekin Jessica Tandyren azken pantaiako agerraldeetako bat da. Jessica Tandy, tomate berde frigituak, kokun, Miss Daisy paseatzen. 84an zendu zen Jessica Tandy, 16 urte zituela hasi zen antzesten eta 29. urteaz geroztik profesional egin zen. Ospe handia lortu zuen Broadwayko antzokietan Blanche DeVoe pertsonaiarekin, Tennessee Williamsen Desire izeneko tranbia lanean. Lan horregatik Tony saria jaso zuen. Eta Oscar saria Miss Daisy papera. Eta, zine eta ballet zapatia berreskuratuz beste izen bat aipatu behar dugu gaur. Conchita Montenegro aktore eta dantzaria. Donostiako Gari Baikaleko lauean jaio zen 1911an Maria de la Concepción Andrés Picado, edo ezagunagoa den Conchita Montenegro. Dantza eta arte dramatikoko ikasketak Parisen osatu zituen, operako antzerkiaren eskolan zinema mutuan hasi zuen aktore ibilbidea eta 1927an zineman debutatu zuen La Muñeca Rota filmean hain zuzen ere. Ezagutu zituen Charles Chaplin, Greta Garbo, Carol Lombard, Adolphe Menjou, Myrna Loy eta bar. Hollywooden egin zuen lehen filma Buster Keatonekin izan zen. Conchita Montenegro aktore bikaina eta izaera sendoko emakumea izan zen bere biografiako zenbaitunek erakusten duten bezala. Clark Gable zaplaztegoa eman ziola adibidez Amerikara itzuli eta lehen proba egiten ari zela. Aktoreak mingainarekin musu ematen saiatu ondoren izan zen hau, edo Parisen zegoela 15 urterekin haurdun geratu zela, eta abortatzean egin zioten sarraskiaren ondorioz ezin izan zuela umerik eduki. Edo Lo que el viento se llevó filmaren protagonista izan zen Leslie Howarden maitalea izan zela.
Iñigo, gaurko saioan gonbidatu asko egonarren guztiak aipatuko ditugu, ezta? Bai, noski, ez da arazorik. Adibidez, Saharako herriari buruz gehiago ikasteko filmak, kontzertuak, tailerrak eta jarduera gehiago nahi badituzue, guk plana osatuko dugu. Mailimin Ahmetekin izango gara, Desertia Fest jaialdiaren antolatzailetako batekin. Ta Unai Elordi pilotuaren gidaritzapean jakinduri arantzegan egingo dugu. Adimen artifizialak lurreratze pista bat emango aldigu. Eta ipuinak ez dira faltako noski, asteburuan ospatuko da garai honen ipuinen eguna, eta egitarau oso ezagutzeko Ane Arroga eta kontalariaren bisita izango dugu. Eta zona urdinak ezagutuko ditugu, baino ez aparkalekukoak, Ba omen daude zonalde batzuk 100 urtetik gorako pertsonez beteak. Hortaz hariko gara. Ba, uste dut den aipatu dugula, sintonia jarri ezakegu. Noski. Aukera askoren artean aukeratu behar baduzu, birekin bakarrik geratu. 2 balet zapatilla edo 2 kafe. Egunon tomate berde frijitu zaleok iraiak 11 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin, jaun Andreok, Mai Gorostiaga Pozo, egunon! Egunon guztioi, jantzi zapatillak! Eta zuekin, jaun Andreok, Goiuri Ezeizarandi, egunon! Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1023 du, goizak 10 eta 20 minutu, iraiak 11 guiru, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Horrela mistiko xamar abiatuko du gorko entzuleok Maik esan du arbo parten urteak direla gaur eta bera bezalako konposatzaile eder gutxi izango dira. Eta gainera honek lotzen gaitu nolabait oso gustoko dugun zinema zuzendari batekin, Paolo Sorrentinorekin, bere Una grande bellezza, da izenburua italianoz, Goiuri? Bai. Una grande bellezza, pelikulako sekuentzia eder batean, My Heart's in the Highlands kantu hau, bada, zinemaren historian esango nuke momentu gozo eder horietako bat. Highlands are chasing the deer. Zure maite duta kontatu beharko diguzu, Mai, baina lehenago hemen gure txatean bota dituzten batzuk ere aipatu beharko ditugu. Edita Brokosek egunon, guapisimos dio Gorkak. Nire maite duta da atzo zelako eguna gazta lehiaketa zabaltzea lana elitea eta opari gazta famoso tarten, Goiuri. I need translation. Ez atzo, klaro, zalduzu albistetan ikusi Lalezek irabazizuela gazta lehiaketa, eta niri iruditzen zait Gorkak esan nahi duena dela, han ibilizela gazta jaten, Lehiaketaren aitzakipean, Gorka ibilizela gaiztakeri.
Gaiztak eritan, baino lanean ere bai, Lanean ere bai. Kazetari hori lanak bai, egiten, eta noski bai, kritiko lanetan. Lehendakari jaunarekin egon zela, Bai, bihal izan argazki bat. Bueno, Bai. eta zer kontatu zizun lehendakariak gorka idatzi txatean? Laizter, uste dut bigarren kafera torri nahi duela. Laizter zozketa bat Gorkak dator. edo lehendakariak? Biek. Adi egon zaitezte, Tade Urkolak idatzi digu zeratik, esango dut, Kanaria irletatik, Lanzarotetik, The Dancing Mai. Apa Tadeo. Unai Elordi. Tadeo Urkola Lorentze da. Hori da. Bai? Eta Maialen Lorentze entzuten ari da baita ere. Bai, baina lehen dira? Ez toket? Ah. Ointxe konturatu naiz. Adi. Unai Elordi ze ona, bai, Unai Elordi mendi da bil, baina eseri daiteke gurekin nahi badu, patinetarekin etorri da, beti gaztearen joera porrokatu horretan, eta Laizter gurekin izango dugu, eharra dantza, kamari pixkat borroso dago, jau beto dago gorka edo ez, ikusten da, orain bai, eskerrik asko, langile finak zeate oso ondo gorka, konpondu dugu hau ere. Izue, arbo parten kantu honekin, eta ipatu ditugun gai edo gure entzulen mezu hauekin, Mai Gorostiaga Pozo zure maite duta behar dugu. Ez dakit nire maite dut joa bat, arbo partzen mistizismoarekin, eta gaur ekartzen dut, maite dut, nahiko, ez dakit, simple edo bueno, xume, baina oso garrantzitsua, eta gaurko izan esan eske maite dut pilo bat manga motzan ibiltzea. Ara? Ja, azten, ez dakit ez, goizetan fresko, gauetan ebaia, xamarrita bat zerbait jarri behar duzu gainen eta ez dakit zer, eta nik ez dakit resistentzia moduan, edo bihurtzen ez pizka burugorra eta esate, guaindik ez. Eta galtza motzak, manga motzean, eta hoxe, maititut izugarri, manga motzak. Manga motzak eta galtza motzak. Baita. Dena. Nik gaurko izan dut, eztabaida nere buruarekin, galtzamotza jarri nahi nizuen, baina bapatean bakeroak agertu dira, han sofan, Agertu dira. Sofan tolezutan uzkan, eta horrenik arropa pixkat jasotzeko da aukat etxetik, eta pentsatu dut, hementxe daude naiz hasikoren armarioan galtzan motzen bila. Eta bakeroa jantzi ditut, baina nik ere resistentzia egin nahi nuen, Unai Elordik egin duen bezala. Eta zapatiak? Bai, zapatiak. Alpargatak ere gendu ditut. Gaur 25 gradutara igoko da temperatura barrenkaldean. Sandalia jantzi ditut, esan dudalako hemen erresistentzia egiten ari naizela ni neu ere. Manga motxarena, beste kontua da, baina sandaliekin, oinetakoekin bai egiten dudalanik erresistentzia. Ez ditut jantzi nahi zapatiak edo botak edo. Ez dakit. Unai Elordi Hidalgo, egunon, ongi etorri. Zierri asko. Zein da zure maite dut, pentsatzut, bazenekiela goizeko orduabetan maite dut askatuko genizula. Bai, ez pentsatu egia esan, baina zuen bionarira ere gustatzen zait asko txankletak izaten dira flip-flop estilo hauetakoa, ez? Ubean bukatzen dira hoiek jaztea eta toki guztietara horrekin jutea, bai klasea ematea, bai lanera, bai edozin tokita. Nintzako dira mundun existitzen dan askatasunik handiena. Hori da gehiena gustatzen zait. Gauza ederra da, bai txankletak nik alpargatak ere asko maite ditut, udaran oso alpargata zalea naiz, eta gero, garai batean ere babutxak, larruzko babutxaketara irabiltzen dituen eta pasaditzaidan behin baino gehiagotan pasaditzaidan garai berean, etxean banituela desenteko pisua zuten etxeko zapatia batzuk. Guk hemen Tolosa inguruan entzuleok txapinak deitzen diegu, baina uste dut Euskal Herriko beste txoko askotan ez dela oso hitz ohikoa orokorrean. Eta txapin hoiekin, etxeko zapatia hoiekin, nola pisua zuten eta babutxen forma zuten, kalera atera behin baina gehiagotan. Eta goizeko 11etan kafe hartzen lagunen bat topatuta. Inigo, txapinekin zaude. Mira. Bai, ostras, bueno, izu. Bisteri gabe, ondo. Zorua nahiko sendoa zuten, eta egia esan, ia babutxen funtzio egiten zuten. Egia da gero, etxean aritzeko kalean ibilitako zapatiak, igual garbitzen bat direla, gaizki. Baina izuen, ere zoriontasun guztiarekin izu. Baina da, gaztea zarenaren seinale. Pertsona heldu bati, inork ez lioke esango, txapinekin atera zara. Onartu egiten dugu, 80 urteko gizon bat kalean txapinekin ibiltzea. Baina zuri, esan egin zizuten. Zeba. Esan egin ziaten, gaztean izelako. Jazta. Aizu eta ze polita hitzitea arbo part musikarekin, txapinak, txankletak eta manga motzai buruz. Zara magikoa. Laizter giro aldatuko dugu, Opa. Laizter giro aldatuko dugu, ze, bai, dantzaren iraultzan murgilduko gara Laizter. Baina lehenago, Goiuri zure maite duta? Bai, maite dut gaur hitz berri bat ikasi dudala, Kanpola Rosa. Kanpola Rosa? Kanpola Rosa. Ez da la rosa zelai bat? Ez, begira, gaur deskurritu dut, Txiolandian nebilela mitoaroari buruzko txioak irakurtzen. Eta orduan Jon Garmendiak, kolaboratzaile denak, bildua txurillak. Txurilla. Jon Garmendia nahiko izen ohikoa izan daiteke eta zalantzan oken txurilla edo beste norbait otezen. Txurillak jarri du txio bat esanez,
Nafar bat Euskal Herriko lehendakari ez litzake notizia txarra, uste dut hori izan behar dela Peio Erreparatzen urrengo erronka, ametsak egi bilakatzen dituenez, bere handian izugarria baita Samamesekoa, bejondeiola berari eta daukan taldeari. Eta ikusi dut, ziur naiz, Txionen komentariotan eztabaida dagoela, ze oso interesgarria da, egun hauetan gertatzen ari den eztabaida makrokontzertuen inguruan, euskal kultura makro eta mikroaren inguruan, eta iruzkinetara joan naiz. Eta, iruzkinetan bera jarri du, Urko Rodriguezek idatzi dio, ez dakit joango naizen eren, baina Peio Erreparaz geroz eta gehiago estimatzen dut, haze lana egiten duen guztian. Eta Jon Garmendiak erantzun du, kanpola rosa gehitxo edo etxekalte gehiegi. Esan eta egin, hori da Peio lana majo eginda gainera. Tardon esan dut, ze esan nahi du honek. Kanpola rosa eta ikusi dut, iztegian, kanpola rosa da, etxetik kanpokoekin, etxekoekin ez, kanpokoekin ondo portatzen den jendea. Zarenean oso adeitsua, baino ez etxekoekin, kanpotarrekin, etxetik kanpokoekin, ez? Eta pentsatzen dut esan nahi duela Jon Garmendiak, entzuten ari bada zuzenduko gaitu, baino testu inguruarengatik, agian batzuetan ez, kanpoko artistekin, askoz jatorragagoak garela etxekoekin baino, ez? Hau da, Peio kau egin du eta kritikatu egiten dugu, baino Chris Martin balitz, Coldplayko Chris Martin balitz, agian ez genukela kritikatuko, ez? Coldplayko Chris Martin prosionista kritikatu ingo genuke. Baina beste norbait, adibidez, Bruce Springsteen akaso ez. Hori da, edo, baino ez orokorrean esan nahi dut, ez? Kanpoko edo Hollywoodeko pelikula bat txalotu egiten dugu, eta gero hemen egiten den euskal produkzio bat, agian kritikatu. Horrelakoak, ez? Kanpola rosa da. Kanpokoekin oso aditsua izatea eta etxekoekin ez. Eta aizu asko gustatu zait kontzeptua, kanpola rosa. Nuen ezagutzen eta gaur ikasi dut eta nire maite dut horrelexe, espero ez duzunen hitzak ikastea. Edarra iruditzen zaite kanpola rosa kontzeptua, eta batez ere hori hitz berriakola barneratzea. Nire maite dut da maite dut eza. Ze kontuak, atzo eguerdian abiatu nintzen grabazio bat egitera Urrun Xamarrera, Lleida ingurura, eta antxe grabazioa egiten hasi eta segituan drona egan jarri eta drona galdu egin nuen. Eta ez dut gehiago jakin dronaren inguruan, batean konexioa galdu zen kontroladorearekin, mandoarekin, baina oso egoera bitxian, drona oso gertu zegoen, interferentziarik berezigo izan beharko luken inguru batean, zegoen distantziaren mugan ezer, eta antxe, batean, kontrola, galdu da, lotura galdu da, normalean segituan berreskuratzen du lotura, normalean erizaten da oso urruti zaudela, lotura galtzeko arrazoia, edo hiri batean, eraikin asko, edo oztopo asko dituela radiofrekuentziak, baina kasu honetan etzen horrelakorik, zelai, natura inguruan, bisibilia zuzenarekin, eta bar. Eta dronak ez zuen ez etxera bueltako bere automatismoa martxan jarri ez ezer, lortu nuen mandoa konektatzen internetera, eta dronaren azken GPS posizioa, antxibili nintzen anormalen egiten, erdi eskalatzen, eta menditik eta esku korrela xe dauzkat. Gainera mandoa esku batean nuela, iritsi nintzen posizio GPS horretaraino, baina ez zegoen mandoaren dronaren arrastorik, bueltaka ibili nintzen, Purdia lokaztu nuen pixkatan digeizteko, eta antxe geratu zen. Eta egia esan, maite dut ez da. Galdu zen, bai. Urtetan dronekin ibilgarenok, badakigu arriskoiek hartzen dituzula dronarekin ibiltzerakoan, eta galdu daitezkela, baina normalean galtzeko arrisku hori ere zuk bilatzen duzunean, hobeto asumitzen duzu hori, ez? Banen bilen mugan, oso urruti, oso egaldi komplikatu bat egiten, edo danako, baina kasu honetan etzen horrelako ezer izan, oso gauza erresa simplea zen, zuzen da, batean, desagertu da. Ez dakit, ze gertatu zen, baina dronik gabe itzuli ginen, eta bai, Lleidara juntzinen hemen zaude, Gorka galdetzen du, bai Gorka, alaxe, esplotatuta naukate, etxe honetan, zesango dizut, goiurik esplotatzen hau, goiurik esan gaur, goizean ona, eta bale, hori ez da egia. Goizean ona. Imanol González Gurrutxaga eta biok, atzo kilometro mordo bat egin genuen, Frantziako herriska batzuk bisitatu ere bai, eta bai, Euskal Herria, Frantzia, Katalunia, eta huelta. Zura asmoa zeintzen, gure entzuleak abandonatzea, dronak zu abandonatu zaituen bezala? Esan gaur goizan lo gehiago egin nuken, baina tira, bizipozari heldu barko diogu, eta bizipozari heltzeko arrazoi edo, bide bat topatu du nik gaur goizan.
Utziko dizuegu geroxiago ere kantua entzuten entzuleok, dantzaren iraultza aria taldearen, Marina Landaren proiektuaren, azken kantua dagoeneko entzungai eta ikusgai baitago, duela bi egun esango nuke, gaur osteguna da, nik ez tegin noiz bizi naizen astearte, gauean estrenatu zuten alako, auto ospakizun edo ospakizun ireki batean, beste bate jenderekin bideoaren kaleratzea, eta esango nuke, astearte gauetik kantu hori dagoeneko plataforma guztietan ere, badagoela, dantzaren iraultza Marina Landa Teneforaren beste aldean, eta ez dakit, oraindik ere askotan entzunagatik, kantua entzuterakoan, Marina Landa dantzan jartzen ote zaizun gorputza egunon eta ongietorri bigarren kafera. Egun on denoi, pixat jartzen zaitantzan, pixat bai. Bai, ez da, dantzan ikusi zaitu guztu, eta dantzan ikusi dugu emakume mordoa bideo honetan, uste dut, helburua bazela, azteko, dantzaren eta gorputzaren dantzarako askatasun horren inguruko nolabaiteko aldarrikapen bat egitea, eta indar horretan, hainbat emakumerekin dantzatzea, hori uste dut, hasieratik bazenuela buruan bideo hau nolabait bururatzerakoan ere. Bai, azken finean, kanta sortu zelako, nire bizipen individualetatik, nik dantzarekin daukadan harremanetik, baina azkenean urteak pasala, konturatu nintzen, harreman hori kolektiboa zela, ez zela individuala, zerbait partekatua zela, emakume askok bizi dugula, lotxa hori, beldur hori dantzatzeko, eta bai kantak eta bai bideoak ere hori transmititu nahi zuen, kolektibotasun hori, aizpatasun hori, dantzan elkarrekin egiten degunean edo indartsuak garela eta askatasun hori daukagula. Aizu, aria proiektuan nahiko hasieratik ezagutzeko aukera daukagu hemen bigarren kafean, hemen ere izan zarete, uste dut bisitark sortu zuela gainera den dugu kontatuko, baina gitarra berri baterako bidea ere bai, baina hortik baina gehiago galdetu nahi nizun, nik kantu hau zuzenean entzun nizuen duela denbora bat, eta eraldaketa potoloa jasan du. Produkzio prozesu sendoa bizi izan du, eta uste dut produkzio sendo hori ere badagoela, etorriko denez, lanaren prozesu horren barruan. Nolakoak izaten ari dira azken hilabateak sorkuntza eta grabazio lanetan? Bai, nik uste bai kanta honek eta baita diskoan etorriko diren gainerakoek ere, evoluzio handia izan dutela, bai hasieran nik bakarlari bezala jotzen dituelako, gitarra akustiko 6-string horrekin, Inigo, zukon dezagotzen zenun gitarra horrekin, gero taldean beste forma bat hartu zutela, baina zuzenekoetan beste nun baitera eramaten gintuztela kantek, batez ere honek agian, eta gero ekoizpenean, Uriol Floresekin lanean jarri ginenean, bai erreferentziak bilatzen, soinu berriak bilatzen, berriak edo ondo pentsatzen, lanketa kontziente bat egiten, nora eraman nahi genuen abesti hau, ze soinu bilatzen genuen, zerzan benetan lortu nahi genuela musikalki. Nik komposatua da, baina niretzako beti izan da, gainera batzuekin zuenean egon ginenean ere komentatu nuen, niretzako beti garrantzitsuena letrak izan dira. Eta abesti batek asko gehiago transmititzen du, ez soilik letrek esaten digutena. Orduan musikalki, ze transmititu nahi genuen melodia, ritmo eta instrumentuekin eta hori lanketa handia izan zen, duela hilabete batzuk grabatu genuen kanta, hilabete sakonak izan dira, nahazkieta egiten, bainatik gara biderekin egin degula, prestaketa guztia, bideoklipa grabatu, hilabete intensoak izan dira, baina pozik hau da emaitzarekin. Aizu Marina, etorriko den lan hori pentsatzen dut atozen aste hilabete hauetan, baina 2025erako lan bat izango da? Bai, 2024ko lana izan behar zelako, baina badakigu, zer gertatzen den, olakoak diren prozesuak, saiatu gara gainera lasai hartzen, ni naiz pertsona bat, gauzak ja nahi dituena, eta diskonekin ikasi gauzak politak izateko, beti ez direla ja izango, gehienetan ez direla ja izango, eta gauzakoitzak bere prozesua eta bere denbora behar duela, hori ere Uriolekin askotan hitz egin izan dut, eta
gauzekin gustora gelditzeko, batzuetan poliki edo patxaz hartu beharra dagoela. Eta baino jaia labean dago diskoa eta datozen asteotan entzuteko eta fisikoki ere eskuratzeko aukera izango dugu. Marina, izu disko hau agertzen den momentuan ere gonbidapena luzatuko dizuegu, gure bigarren kafeko entrevista akustikoetara bisita berria egiteko eta bide batez entzuten ari bada Iñaki Ortegori ere esango diegu gure off-ber zaharra afinatuko dugula etortzerako eta anima dadila bera ere eta nahi duzuen guztiak ere anima zaiteztela gurekin entrevista akustiko horretara. Agurtu aurretik, Marina, zuek entzuteko aukera, bihar bertan, Orion. Bihar Orion, arratsaldeko 8:00, zuen zain izango gara mola-molan. Oso ondo, Marina Landa ez dizugu denbora gehiago kenduko, mila esker, entzulea dantzaren iraultza entzuten utziko dugu, zaindu. Primera, bezarkada bat. Gauzat esango dizu eta beste honen pausuen artean badago popa kantatzen du berak, lurreraino jeisteko pausua. Hori crossfita baino gogorragoa da, Noski bai, Azentzara popa bera eta popa gora, eta... Noski bai. Aizue, hementxe dantzaren iraultzarekin aritu garazken minutuetan, baina iraultza kaso dantza eta dantza estenaren egin beharko dugu Hegaldi Hegazkin konpainiek adarra hartu nahi badigute. Bai, horri kontra egitea bai dela iraultza ino. Bai, bada. Iraultza asko pilatzen zaizkigu azken aldian, ez dira erresak, baina uste dut banan egin beharreko iraultzak ere baditugula. Unai Elordi Hidalgo gaur adimen artifizialaren inguruan hitz egitera dator, baina adimen artifizialak dituen erabilera eta esparru eta hainbestelako espazioetan, hasi gara. Pixka bat ezpaian jartzen adimen artifizialak erabaki beharrote duen, uste dut horrela dela, aitzakia, gure hegaldiaren prezioa zein den, gure bidaiatzeko arrazoiaren arabera. Unai Elordi Hidalgo. Bai. Lehenengo gauza da, jakita, hori gertatzen da? Atera biste bat esaten, hori egiten zuela, Delta konpainiak, esatu bat barra uste dela, ez? Bai. Delta konpainiak hori egiten hasi zela eta oso normaltzat hartu zuela. Iruditzen zait, gaudela... Unai Elordi barkatu, Bai. Gure kamarak adimen artifiziala dauka. Adimen artifizialak erabakitzen du, zu planotik kanpo ustea. Bai. Noski badakielako kritika egin behar duela. Asko dakiela unaiek. Posizio horretan oso probablea da nire aurpegia ez ondo hartzea zikarrik ikusten. Eta horiek eukitzitutzen algoritmoak oso optimizauta daude frentez dauden aurpegientzat. Nik desaktibatzen du, baina tarte bateran bera bakarrik adimen artifiziala piztu egiten da. Eta orduan liatu egiten dit asuntua. Baina tira, barkatu eten izana, baina bai, Hegazkin konpainiekin ari ginen, hor da biltzala zikin xamar. Nik izango nuke, jairitzia puntu batea, nun normalizatu deun, hegaldi merkeak lortu ditzazkeula. Baina bai egia dela, batzuk merke lortzeko beste batzuk aresti ordainduko dute. Hor badago deskompensazio bat, eta ia enpresa gehienak hitz egiten duten transparentziari buruz, baina horrez dago transparentziarik. Zu autobus bat hartzera zoazen momentu horretan, denak berdina ordaintzen dugu autobusen joategatik, baina zergatik abibietan jolastu bar da, ez? Individualismo puntu horretatik, ez? Orduan, normalizatu ditu hainbeste gauza, gauza asko hartzen ditula oso normaltzat, ez? Adibidez, konturatzen naiz, nik uste kasu estremo bazara eta berez ilegala izango litzetekela, zere zuk daukazun informazio pribatu hori oso maila altukoa da eta ezingo luke inorrek pertsona horri eman edo enpresa horri eman informazio hori. Delitu bat izango litzateke berez datu kudekata mundu horretan. Ez dakit benetan egia edo ez dan, baina hori uste dut ilegala izango zela. Kontua da, nola pasa diezazkioke datu horiek deltari?
Ez? Eta aztenga pentsatzen da, esaten, bueno, enpresa bat kontrata dezake. Baina ze datuetaz ari gara? Ari gehan esaten da, zure datu pertsonaletaz. Kontua da, nik esaten da, nola iristen da enpresa bat jakitea zuk bihar funeral bat daukazula, ezta? Oida, testu ingurua pixkat jartzak, kontua da, albiste bat jaso dugula, esanez, Delta konpainiak, estatu batuetako aerolinea honek, bueno, asmoa intentzio duzuela, behintzat, zu funeral batea balin bazoaz, bileteak gehiago, garestiago kobratzeko. Hori da. Beste ospakizun batera joaten batzara, bagian merkegoa, baina edo lanera balin bazoaz. Bueno, horren arabera prezioak moldatzen ditula. Hori izango zen estremoena. Estremoena, Egia da, gero senatuak ere esaten du, naizta datu pertsonak ez du, jendearen erosa almena kalkulatu dezakezula jendeak erosten dituen hegaldi horien arabera. Hau da, naizta ez izan datu pertsonal bat, masibokizuk sortu ditzazkezu profil berdinak, esango dut oso era brutoan pobreak eta aberatsak, eta horrela gehiago kobratu aberatxei eta merkegoain, edo beste dozin gauza. Nik uste dut mailagak kreatuko lukela adimen artifiziala. Imaginatu esaten diola, Kolombiara noa ipuina kontatzera. Adimen artifizialak imadu kortozirkuito bat. Ez kobratzen diozu ipuin kontalariat. Igual doainik. Ze perfiletan sartuko duzu. Igual doainik. Eta izan ez bia batera, igual funeral batera zoaz, baina txaman moduan kontatzen dituzu ipuinak antxe. Rikombo bat. Orduan, hasinet, etxeanean pentsatzen ez, eta hau prestatzen da esaten du, nola lortzen du, ez? Adibidez, Delta kontratatu dezake, ez, Fletcher izeneko enpresa bat, datu masiboki prozesatzeko, eta bereiek esaten dute, ez dituzela inoiz datu pertsonalak hartzen. Baina bida, ze erreza dan, zuk zure mobileko kalendarian jartzea funeral badaukazula, eta Googleek, edo Appleek, edo beste edozinek, informazio hori saltzea. Ez zu zehalako, baina agian zure profil horren barruan, sartzen dizute momentu horretan zuzela pertsona vulnerable bat mugitu alizateko, ez dakite patxiren funeralea zoa zela. Baina badakite zu egoera zaurgarri batean zaudela kasu horretan. Orduan hori aktibatuko lukete. Orduan hori ez dakit benetan legalidade puntu horretatik aterako zen edo ez. Baina hori berez ezingo zen egin. Zure benetako datu pertsonak erabiltzen nahi dira, gero anonimizatuko dituzte eta nahi ezun guztia, baina zuregatik profil bat egite horrek nire ustez ilegaltasun puntua dago. Ez dakit ulertu den hau. Bai. Nahi baduzu berriro esplikatuko. Zu kalendarian jartzen duzu. Bihar funerala. Bai. Orduan, baina hau da nire burutik pasatzen zerbait, oso garretza delako egitu. Informazio hori, hartzen du Appleek edo Androidek edo dana dalakoak, informazio hori hartzen du eta saltzen du beste edozin datu basetara. Eta denbora guztin hori egiten ari den bakoitzean, Fletcher bezalako enpresa batek egin dezakeena perfil desberdinak. Orduan kasu horretan, zuk funeral bat bali maukezu, sartu zaitezke situazio edo goera zaurgarri batean dagoen pertsona. Hau da, behar haundi bat daukazu. Baina ez dakite patxiren funeralea zoazela. Baina badakite behar haundi daukezula. Eta orduan gehiago kobratuko dizut. Orduan nik uste bide horretatik nahi dutela jun, eta oraindikan desigualdade mundu horretan saiatu behintzat jendeari ez dakit guztiz esprimitzen. Elordi, unai, hemen badago entzuren artean akaso norbait pentsatuko du. Bueno, baina hau, pixka bat beste modu batera, eta baina lehen ere IP-aren saturazioarekin edo zure etxeko internetak uzten duen nolabait arrasto digital horrekin, behin baino gehiagotan hegaldi bat bilatzen bazenuen, hor bazegoen, mito bat, ustut nahiko realitatea dela, ez, denoi gertatu zeula, konpainiak prezio hori igo egiten duela, ez, zure beharra edo ikusten duelako, desesperazio usain hartzen diolako zureari. Kontua da hemen bakarrik dagoela, bazegoela, ez dakit, olako analisi kuantitatibo bat, ez, konektatu zara, ez dakizen bat bider, eta konexio bakoitzean ez dakizen bat orduero, prezio igotzen doa, hor, algoritmo bat egongo zen, baina kalkulo zehatz bat egiten. Kontua da, beste gauza batetaz ari garela orain, hemen badagoela ja ponderaziorako espazio bat edo. Zuk esaten dezuna, oferta-demanda kontzeptua, enpresa askok erabiltzen dutela, baina ez bakarrik abidetako, baizik eta beste edozein salmenta egin alizateko prezioak dinamikoak izaten direnean, eta abiazio federazioak bai onartzen duela. Ez da justua, nire ustez ez da justua, 5 aldiz bisitatzen dut gauza, nik gehiago kobratuko dizut hori taberna batean egingo balizute presa daukazulako. 5 euro gehiago kobratzea pintxoa, aurpegia galituko zitzaizun, tonto aurpegi batekin, baina zerbait opakoa den zerbait, sartzen bali maizue web horri batean, da zuk ez bali badakizu, lehenago ze prezioa zenuen, da igotzen ari bada, zuk pentsa dezakezu, beste batzuk ja erosi dutela, eta horregatik prezio ego dela, baina ez du zertan. Egia da guztiz normalizatuta daukagula hori, eta
uste dut ez Eta du dela erosi inoiz ja. pentsatu Erosi ja, hori honetan, bai. bultzatzen dute. Baina egia da prezio dantza hori ez dela beste zerkin gertatzen, ez? Ez zuetzuaz tomate bat erostera, eta bueno, prezio ezberdintasuna egon daiteke, tomataren jatorria eta supermerkatuaren arabera, baina ez da inoiz izango baserri berdineko tomate antzeko bat 2 eurotan eta bestea 1 eurotan. Ez, kontua da, horre ere, dataren arabera, Gabon inguruan adibidez, tomate horiak kaso ez, baina lanperna horiek edo egaluze hori edo arkume hori prezioz bikoiztu egingo dela, ez? Baina, galdiak bezain beste, da gauza bat, denboraldi bat pasanun Bruselan bizitzen, eta orduan askotan egiten nuen Biarritz, Brusela egaldia. Eta batzuetan 15 eurotan egiten nuen, eta beste batzuetan 100 eurotan. Eta pentsatzen duzu, nola da posible, eta aldiz autobus bat hartu izan banu, beti autobusa prezio hori da, esango dut, estabilizatuagoa edo, baina trenarekin ere azken urteetan hori gertatzen hasi da, ez? Bat ere Zabiedora handiko trenarekin, noski aldirikoekin ez, distantzia erdikoak, albiak, ez ere nik hegoaldean Madrid zerontz gehiago hartu ditut, Pariserako TGV edo denakoa hori asko aldatzen da. Bai, hori da. Azte bali maga pentsatzen, abideak izatez, proiektu europar baten egon nintzen, eta abideak dauzkaten, zailtasunak dira. Hasteko, abideak ezin dute inoiz gelditu. Hau da, behin hartuta bali maukete toki bat bolinek, beti buelo berdin egin behar du, orduan, beti egaldia, bete eta eman nahiko dukte. Ez, egaldia beteta emateak esan nahi du, gero karbono konsumoa gutxiago da, eta laguntza gehiago dituzte, eta horrelako gauzak optimizatu itzazkete, eta irea, eta korrelazio asko bilatu itzazkete, variable desberdinetan, abia beteta juteko, eta aldan denbora gutxina pasatzeko lurrean, bai? Orduan, 0 euro irabazten ari dira. Beti kontutan hartu behar du, enpresa batek nahi duena dela, dirua irabazi, bai, denan gainetik, lizitoa da, baina kontua da, nik ikusten duten bezala da, hasierako zati horretan bai dagoela posibilitatea oso merke hartzeko, baina beraiek erabakitzen dutela noiz igo zuri prezioa. Orduan zuk ez daukazu kontrolik ia. Askotan, erabiltzen den teknikatako bat izaten da VPN bat erabiltzea, hau da, beste munduko punta batetikan konektatuko bazina bezala konektatzea, baina gertatzen dena da gaur egun, Venga, poliki, haure... Oso azkar noa, ez, baina kontzeptu hauek VPN esan, eta igual entzulea pixer geratzen da hor. VPN-a normalean da egiten den zerbait programa bat edo aplikazio bat instalatuz, nun zuk engainatu egiten duzun konexioa, ez? Nolabait konexioa, zure konexioak zerbitzari hauei edo hegaldi konpainiari transmititzen dien informazio hori izan beharrean aizu Bergarako ez dakizea auzotan zauden, esan diezaiokezu Alemaniatik ari zarela konektatzen, eta bihar konektatu Australiatik bazonde bezala, eta eta orduan horrek egiten du, konpainiak zurekin egiten ditun tranpatxoiek, lau aldiz konektatu da biegunetan, beharra dauka prezio egoko diot, hori ekiditea. Gizu zertarako balio duen baita ere? Oso importantea. Zaki gauza bera esango dugu, baina nire bat ajorritu zait. Streaming plataformetan, adibidez telesail guztiak, katalogoa ez da berdina. Agian Frantziako Netflixen badago pelikula bat, estatutako Netflixen ez dagona. Eta ordan zuk ikusi nahi balin baduzu, VPN-aren bitartez jartzen duzu, zero dena gaioa, zu Los Angelesen zaude, eta ikusi nahi duzu Frantziako pelikula hau, jartzen duzu VPN-a Frantzian egongo bazina bezala, eta ordan Netflixera sartzen zarenean, Frantziako bilduma oso ikusi ezakezu. Baina ja ez du balio. Ez! Zeni badukatu VPN bat, eta probatu nuen, esan da, a ber, zemuz, merke bat ez ziriten, da, berez enpresa profesional baten VPN-a da, eta sartu nintzen Netflixia eta esan zian, zuzenean, estás usando una VPN. No puedes acceder al contenido hasta que no salgas de la VPN. Nik ustete bai, ez dakit zuzenean IP batzuk registratuta izango dituzten edo ez, baina beti Espainian balimazade eta momentu konkretu batzuetan, jute balimazea estatu batuetara, igual denbora tarte guzti horietan, ez IP-aren gatik, baita kasu iragarki blokeatzaileekin ere gertatzen da. Hasieran oso ondo funtzionatzen zuten, bagian zu webgune batera sartzen zinenan lehen webgune askotan pop-upak agertzen ziren, iragarkia, Movistar, Euskaltel, eta bazeuden iragarki blokeatzaileak, bazu webgune batera sartzen zarenean pop-up horiek ez agertzeko, eta orain webgune batzuetan sartzen zarenean eta aktibatuta daukazunean esaten dizu, iragarki blokeatzailea daukazu aktibatuta, desaktibatu eduki hau kontsumitu ahal izateko. Ja, eske
azkarrak dira orain. Beti hola izango da, nik uste. Kasi egiten dute. Geroz eta esportu gehiago egin behar da olako gauzak ikidinalizateko, eta askotan, ez dezu egiten aguantatzen dezuta listo. Nik uste borruka hori beti existituko dan zerbait. Trampa egingo da, nik eskolan banuen lagun bat, bere amak 3 forma desberdinetara blokeatzen zion interneta nire ikaskide honek pornoa kontsumitu ez ezan. Eta nire ikaskide honek 5 modu zekizkin bloke hori ekiditeko orduntzen 3-5 aurka. Justizia beti doa pauso bat atzetik. Hori da. Gero eta gutxiago, Gari batean zirrikitu gehiago geratzen ziren, iraultzarako orain, koste egiten da, Baina, tira, bai. Nik gauza bera plantatu behar nuen, telesaiak edo pelikulak atzerritik ikusteko balio zuela, baina hor pentsatzen dut, VPN horiek ere, Elordi, atzerriko herrialde batean konektatzen zarenean, askotan IP oso antzekoekin ibiliko dela beti VPN hori. Rango bat eukitzen dute, egia da bertakoa dila, nik uste, segun ze kontua da. Ni VPN batekin konektatze ba naiz, baina nire usuariorekin logeatze ba naiz, badakite ni zein naizen da non bizi naizen. Orduan ez dauka zentzu askorik. Egia, VPN batek irekitzen dizun atea dela, imaginatu, zu zaude Bergaran, eta nahi dezu Alemaniatik atera, ez? Bergaratik Alemaniara tunel bat botatzen dut. Eta tunel hori ezin da frankeatu inolaz ere, enkriptatuta dagoelako. Eta dena aterako zen Alemaniatik. Inork atakatuko nahi bazizun zuri zuzenean, zure ordenagailua eta jakeatzeko, lehenengo barrera Alemanian egongo zen. Orduan, babesteko ere erabiltzen dira Virtual Private Network hauek. Hori da, Virtual Private Network. Hori da VPN edo VPN edo denako hauen erabilera. Orduan, zuzenean ezingo zen iritsi nire ordenagailura zuzenean jakeatu alizak. Pixka bat ez bideratu gara, baina VPN hauek ahalbidetuko lukete nolabait gure hegaldi bat edo zerbait erosi nahi izateko goze hori pixka disimulatzen edo lagunduko lukete. Egon baten bilatuko izkio era desberdinak elako trampa txikiak egin alizateko jende asko gutaz asko aprobetsatzen den zergatik gu ez gara beraietaz ez. Nik ingo nukela ez dakite ala japonesa, ingo nukela igual zure agenda jarri bihar funerala, bihar oporrak, bihar bilera eta bihar ondo pasatzea eta bihar ez dakit zer. Eta ez dakit horrelako hainbeste datuekin igual pixkatero bihurtzen dela. Niri Inigoren kalendaria gustatzen egin. Eperezkoa haukazuna. Bai, baina badakizu ze pasazaian? Oraindik ez dudala egin urrita azarokoa, eta atzo bidaian gidatzen gindua zela, buruan asko pentsatzeko eta bapatean konturatu nintzen data bat bikoizuta daukadala. Arazo badaukat. Bueno, baina papera itzen primitzeagatik. Konpondu daiteke. Bueno, norbait etzaio gustatuko. Ze orainik ezin dut bitokitan batera egon aldi berean. Oraindik. Iritsiko da, hori, artifizialak hori ere akaso ordezkatuko digu. Tira, Unai Elordirekin ari gara esan da bezala pixka eta adimen artifizialaren gaira edo itzulita Unai. Hori, VPNak ematen digu aukera, nolabaite, saiesteko hainbat informazio ematea, baina kaso honetan aratago doan zerbait da. Adimen artifiziala ari da aztertzen beste gai asko, beste informazio asko, eta hor, zailago egiten da nolabaite, ekiditea hori ez da. Bai, esango nuke gehien bat, geroz eta informazio gutxi hau daukagulako enpresak benetan zer egiten duten. Berez egiten dutena nik klasean ematen dut, korrelazioak bilatzen dituzte, entropia txikiak bilatzen dituzte, eta ikusten dutena da, adibidez gauza honetarako Zer bilatzen dute? Entropia txikiak? Entropia txikiak bilatzen dituzte, korrelazioak egiteko variableen artean. Hau da, ezakit, zuk haizea eta erregaia jartzen baldin badituzu, eta beren erregaina ikuste baldin badezu, zuk ziur asko, nola korrelazio asko daukaten, zentzuz bakarrik entropia txikia izango dute. Gauza, entropia nire bizitzan orain arte zan kontzeptu bat, fisika kuantikoan edo bakarrik agertzen zena. Termodinamikan. Termodinamikan ere. Eta abesti batean. Bai, nire abesti batean behintzat bai, besteren batean akaso ere bai. Eta orain adimen artifizialak ere erabiltzen du, entropia txikia. Machine learning guztia, baina berez entropia izatez da... Bai. Toki batean dagoen dispersitate guztia. Normalean, fizikan edo kimikan erabilizan dena izan da, partikulak zenbat erainiko separatuta dauden, zenbat erainiko erlazioa dauketen jakiteko, ikusten da, entropia hori txikia den. Eta normalean formula nahiko simpleak izaten dira, hori ez dakit buruz, badakit igual galdetuko idazula, horregatik esaten dut. Ez. Baina, bilatzen dena da, bi edo, hiru edo, lau aldagai hauen artean dagoen korrelazioa gero jakiteko nola optimizatu dezakezun hori, eta horrela diru gehiago irabazi, ez? Erregai gutxiago konsumitze badut, diru gehiago irabaziko dut, orduan agian nire ibilbidea aldatu beharko dut.
edo agian pixka bat, ezakit, lehenago aste baliman naiz, ateratzen dituzun erabaki guzti horietan, diru ateratzen denez, hori justua irutzen zait, ondo irutzen zait, baina badaude beste praktika batzuk esan duen bezala oferta eta demanda gertatzen den horretan, benetan ez dakigula justuak diren gurekin edo ez. Eta hor oso normalizatuta daukagula egaldiena, esango nuke. Aizu agurtu horretik, unai, entropia ipatu duzu, horrek termodinamikara eraman gaitu, ez zara fisikaria, esan barra daukagu, baina nik hemen gure entzulen artean fisikarien bat balin badago, argitzen didan beti buruan daukadan kontzeptu hau. Badago teoria bat fisikan, uste dut termodinamikan, esaten duena, energia eraldatu egiten dela. Energia zinetikoa eraldatuko litzateke energia termikoan, edo termikoa bestetan, eta bar. Vale. Eta hemen dator, udaran jartzen dugu aireztatzaile bat gure logelan. Horrek ez dauka berez temperatura jeisteko gaitasunik, bakarrik egiten da mugitu. Partikulak mugitzen ditu. Ez da egiten honek fisikoki zehazki entropian duen eragina, edo soilik, partikulo hoien astintze horretan. Partikulo horiek astindu egiten dira, alegia. Aireztatzaile horiek energia zinetiko bat eman die. Partikulo horiek frenatuko dira, pareten kontra, zure kontra, eta hor, energia zinetiko horrek termiko bihurtu beharko luke. Bai, baina ez dakitena energia disipazio horrek zemateko beroa lortuko lukeen. Akaso bero oso residuala sortzen du, eta izen mugimendu horrek sortzen du guregan freskotasun sentsazioa. Ez naiz fisikaria eta batzutan lotxagabe gutxa besterik ez naiz, baina egia da, zuk mugimendu hori sortzen duzunean zure pertzepzioari buruz ari zea. Hau da, nik bero daukat edo ez daukat. Baina gehien igual temperaturan zertxo baitigoko zen egia da, batzutan pertzepzio bezala ventiladore jarrita daukagunean momentu batetik aurrera ematen digu beroa iteula. Horan ez dakitan gure gorputzak berotu egiten dulako espazioa, guk emititzen deulako beroa, energia zinetiko horrek beroa sortzeko talka bat zerbait egon beharko luke, porque bestela zuzenean energia zinetikoak nahiz eta marruskadura bat izan, agian esango nuke ez lukela inbesteko, elditzat arbitraria izango zen. Bai, ziurrenik eragin gabeko da. Fisiko bat, bai, fisikari baten galdetu beharko diogu, baina gure entzulen artean fisikan aritu eta fisikariak ez diren ingeniari eta bestelako zientzialariak edo balima zaudete, nahi baduzue idatzi zuen honen inguruko hausnarketa, eta fisika kuantikoaren kontzeptuetan eta entropian eta murgildo nahi baduzue, gu gustora, ez dakigu gehiagi entropiari buruz, baina asko gustatzen zaigu kontzeptua. Entzuleok, goizeko 11 minutu bat, Unai Elordi Hidalgo agurtu egingo dugu, nahi mila esker, gurekin gaur ere izategatik. Laizter arte. Eta bagoa azken ordukoaren bila segituan estudio zentraletara, Antxe Aritz Santa Maria lankidea dugu eta behar duratuko dugu hau, eta bagoaz esan da bezala azken ordukoari heltzera. Aritz Santa Maria, egunon? Egunon Inigo, egunon Bigarren Kafeko lankidok eta egunon entzuleak ere, hasiko gara kontatzen, goizeko 11 direnean, Olarizuko kanpetan lan gatazkak beste golpe bat izan duela. Gasteizko udalak atzo agindu zuen larun bateko erromeriaren harira zelai nagusia berdintzeko lana egitea, baina neurri hori saratu dute Enbiserren langileek, legez kanpokoa dela argudiatuta. Enbiser enpresako langileak Gasteizko parke eta lorategien mantentzeaz arduratzen dira eta martxoaren 26tik greban daude hain zuzen. Lan ikuskaritzak lanak gelditzeko agindua eman zuen atzo bertan kexa hauek izpide. Berdinketa lanak trazizko traktore batek egin zituen polizia zeintzapean pikete bat bertan zegoen bitartean. Gasteizko udalaren arabera, jardura hau lakuak ezarritako gutxieneko zerbitzuen dekretuan jaso dago eta gainera dioenez ez dago Enbiserren kontratuaren barruan. Baina elak, lab eta SK sindikatuek oso bestelako irakurketa egin dute lan horiek grebalariak ordezkatzea subratzen duela salatuz. Azken orduko kontua da Beatriz Artolazabalek, Gasteizko alkateordeak berriz ere bere aurkako jazarpen ekintza salatu duela. Artolazabalek nahikoa dela adierazi du isa sare sozialean gaur goizean irainak eta simbolo iraingarriak zituzten panfletoak bota dituztelako bere etxe aurrean. Gainera zinegotziak poliziari jakinarazi dio gertatutakoa eta ekainaren 25tik zabalik dago ikerketa antzeko ekintza batengatik. Azkar aipatuko dugu Espainiako gobernua buelta irralgo taldeen parte hartzea debekatzaren alde dagoela
agertu dela. Pilar Alegria, Espainiako gobernuko bozera amaiak hala adierazi duenez, gobernuari gustatuko litzaioke eta babestuko luke Espainiako txirrindularitza itzuliak eta nazioarteko txirrindularitza batasunak Errusiako klubei edo Israelgo enpresek babestutako talde kirolei lehiaketetan parte hartzea ez uztea. Nazioarteko beste erakunde batzuek 2022an erabaki zuten bezala. Trafikoari dagokionez, kontutxo bakarra bate aipatzeko, istripua egonda Bizkaia 738 errepidean, Erandion eta bertan trafikoa motela da. Beraz, hauek aipatuta, konexioa itzuliko dugu Tolosako estudiora, beraz, Inigo Asensio Goiuri zuena daitza. Eskerrik asko Aritz Santa Maria, Eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratian, eta guk aurrera egingo dugu segituan, gure hurrengo gonbidatua aurkeztuko dizuegu eta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Lider Nando nauzue, eta asteartero, arratsaldeko 7etan, saio berri bat izango dut naiz irratian. Zertopatuko duzuen bertan, noski musika. Baina ez orainaldiko tendentzia eta albisteetara lotua dagoen hori ez. Hemen saiatuko gara behintzat, denbora gelditu eta ingurura begiratzen. Belarriak prest jartzen, musikaren gozamenerako. Eta zergatik ez, bitxikeriaren bat edo beste ezagutzen ere. Ad libitum, Lider Nandorekin. Asteartero, arratsaldeko 7etan, naiz irratian. Ongi etorri, Ad libitum saiora. Kirolak poza ekarri ohi du maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian, denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria. Naiz irratia. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7etan, Otea Lili, naiz irratian. Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz Euskal klasikorik onenak. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Keep calm and bigarren kafea. Milioi bat. Kopuru hori entzuten dugunean, naiz eta ez jakin zertaz ari garen, tente jartzen gara. Milioi bat beti da asko. Milioi bat euro? Asko kusaindu ere ez ditugu egingo. Milioi bat urte? Pentsa, zenbat aldotu den mundua denbora tarte horretan. Milioi bat pertsona? Nafarroko bizanleak baino gehiago, Gipuzkoakoak baino gehiago, Araban baino bizanle gehiago, ulertu da ezta? Milioi bat asko da. Baina milioi bat hitz esaten badizat? Ohioko Unibertsitateko ikerketa batek dio,
ipuinak entzuten dituzten umeen eta entzuten ez dituztenen artean 1.000.000 hitzeko desberdintasuna dagoela. Bai, 3 urte bete aurretik bataz beste egunean 4-5 ipuin entzuten dituzten haurrak gai dira inoiz irakurri edo entzun ez dituzten haurrak baino 1,4 milioi hitz gehiago ikasteko. Ikerketa honetako ikertzaile nagusiek 1.000.000 hitzen arrakala deitzen dio fenomeno honi. Izan ere, bere ustez, haurrek liburuetatik ikasten dituzten hitzak askoz konplexuagoak eta zailagoak dira gurasoekin edo inguruko beste pertsona batzuekin izaten dituzten elkarrizketetan entzuten dituztenak baino. Ez dut topatu euskarazko bertsioa, noski ikerketa honetan ingelerazko hiztegiaz ari direlako, baina ziur naiz gure hizkuntzari ere aplika geniezaiokeela. Horregatik tarte bat eskaintzen diego ipuinei aldegon guztietan eta horretan Maixua da gure gaurko gonbidatua. Ane, Arrugaeta, egunon. Kaixo, egunon. Egunon. Ezagutzen zenuen datu hau, 1.000.000 hitzen arrakala. Ba, ez nuen ezagutzen. Jo, bai. Sekulakoa da, Oda, ipuinak entzuten badituzu, ez? Edo zure gurasoek, familiak edo lagunen batek ipuinak irakurtzen badizkizu, 1.000.000 hitz gehiago ezagutu hitzak ezu. Eta horrek erakartzen duena, porque 2.000.000 horien artean, nexok eta ez dakit, bihurtzen dira esponentziala da, ez? Bai, koesioak ez da. Bai, datu ederronekin abiatuta, eta bai, datuak bere horretan duen goxotasuna, eta gure gonbidatuak duen goxotasuna bera ere hartuta, urrengo minutetan ariko gara ipuinen giroan, eta bueno, horretarako ere aitzaki ezberdinak topatu ditugu, mai, baina ez dakit uste du lehenengo Ane Arrugaetaren ibilbidean ere murgildu behar dugula. Bai, jo, nik ezagutu nean, nahi behar tekla hori joko, lehenengo aldia, klounaldia, jaialdia antoletzen zela Guardetxean Donostian, eta nik nintzen ikastaro bat ematea, irakasle moduan, klauniri ikastaro bat, eta ikasle moduan agertu zinenan, Ane, eta uste dut nire lehenengo kontakta zurekin klaunekin izan zela. Bai. Eta gero bai pixka bat atzeti, arte performatiboa, dantza, mugimendua, inbeste arlok, eta batez be ipuinak, ez da? Ba, bai, mai hori da, eta gaitera nik ustez, gu izan zinela nire lehenengo ikaslea, zuke horren sudur gorria mantzenian justo hortxe, Guardetxe leku marabilloso eta magiko horretan, bai, Ainara Inigezekin ere, poratzen naiz, ere ipuinekin eta ipuinen munduan murgilduta dagoena. Bai, izan da gurekin inoiz, Ainara Inigez. Bai. Bai, ze kurioso askotan aipatzen dugu, ez? Kontalariok eta klauna zegertu da hola. Bai. Bai, ze azkenean bi kode hoiek edo, emozioekin eta lotura handia daukatelako, eta azkenean ere bai hitza, gorputza, umorea, ezta? Horre giltzoiek erabiltzen dira bietan. Eta ze kurioso, aipatu lehenengo kontaktua zurekin, ez? Klaun ikastaro hura, klaunaldian Donostin Guardetxean, eta azken albistea zurea iritsi zaidala, oen dela 2 hilabete, Klonta Kuadros Gasteizen izan dakoa, bai, Fernando Amarica pintoren arira, eta horren zea, ustartzen edo klona eta ipuinak, ez? Bai, izan zen nire lehenengo aldia, iten duena bapatean ez, horrelako Fernando Amaricaren bibliografia hartu, eta bapatean klaun bihurtu bere bizitza edo bere ibilbidearen historioa. Eta, oso divertigarria izan zen, egia esan da. Gainera plazan, umeekin, eta ere da, hiriaren historioa ez, beste alde batetik ezagutzea, eta bertara gerturatzea. Zuk mai gogoan duzu zure lehenengo klaun ikastaroa? Bai, noski, nire maixoa San Pedro Arnaez, eta nire lehenengo sudura berarekin jarri nuen. Nik nengoen garaia hartan topo antzerki taldea, Miguel Galindorekin ikasten, eta astean behin iten genuen ordu bat klaunean, teknika hori ikasteko, eta kodigo hori hemen etzea hona inbeste garaia hartan, Virginia Aimat, Bizkaian mazea hona dirazpen eskola, daino oso gutxi zegoen, ari gara 80 marka da. Hori, galetu gara izan, ez da zure adinarekin jolasik egiteko, baina aurreko 1000 urtean ari gara, ez da? Bai. Aurreko mendean ere, bai. Eta nola ez, gogoratzen,
dut, izugarri, nire, ez dakit, da jaiotzea bezala, klaunean guk esaten dugu jaio klaun. Sudurra lehenengo aldia jartzen zunean, ez da maska, ez dakit mozorro bat. Izan dut, ikasle bat goindala gutxi ikastaro batean, bigarren eguna, esan zuena, noiz jantzeko dugu mozorroa, eta ni zutan jarri, ni mozorroa, nola mozorroa? Zure paiazonen jantzia, ez daitu mozorroa honi, ez? Gero, nahi badu mozorrotuko, baina printzipioz bauka bere jantzi, bere nortasuna eta bere izaera, eta bai, asko goratzen du lehenengo aldia. Eta uste dut, denok, ez? Bai, denok, bai. Uste dut, askotan klaun mundua hitz egiten dugunean, klaunean murgildu zaretenokin, bai, badagoela horrez, mugarri bat norbere, ez da egite, bizitzen esango nuke, baina baita publikoki agertzeko espazio horretan ere, ez da egite erramintak diren, ez da egite uniberso berri bat, baina zer ematen duen klaunak hainbeste aldatzen duela norbera edo. Bai, egia da, hor dago muga batez, batean sartzen zara plano baten non zure vulnerabilitatea ere, agertzen da, ez? Eta azkenean ere klauna jolasten du, ez? Eta asko da publiko batera jolastea, ez? Eta orduan hor, ikusten duzu mundua beste begi batzuetatik. Bai, gainera ere batzutan, klaunaren bizitza badauka bere dramatismo puntua, ez da, ez? Eta hori umore bilakatzen da askotan klaunaren ibilbide horretan. Ez dakin eretzako da transformatiboa ere bai, klaunaren paperean sartzea. Bai, eta, behin irakurri nun esaten zutela ez, azkenean umorea dela denbora eta tragediaren arteko kohesio hori, ez? Eta, klaunak ere horrekin jolasten du, publikoarekin batera. Lehen esan duena da jolasa bezala, esartzen zea hor, eta helduekin ere ez, jolas puntu horretan, eta hori oso divertigarria da. Baina gero badauka beste kontrapuntua da hori eutzi behar duzula, ez, oholtzan eta bai, da nahiko, ez dakit, sortzen da horrelako atmosfera, bai, berezia eta, bai, barnekoa, eta alde batetik kanpokoa, kanpo, ez, publiko horrekin partekatzen duzulako. Tragedia eta denbora, Woody Allen, Buster Keaton, askoak aipatu dute, ez, dikotomia hori. Eta adibidez, ipuinetan ebai, vulnerabilitate hori, ez, aipatzen duzuna, zintzotasuna, egi eszenikoa. Badaude, osagai batzuk elkartzen direla klaunean eta ipuinetan. Nun izango dira diferentzia, zure ustez? Diferentzia, azkenean dira teknikak ere, eta da istorio bat kontatzeko, azkenean behar duzu teknika hori, eta gero jolasten duzu, ez? Ni beti gustatzen zait, asko kuadro batekin eitea, kuadro bat margotzen dezun bezala, ez nola tono ezberdinak topatzen dituzu, eta azkenean da ere bai oreka bat, ez? Momentu batean igual, behar du klaun, istorio hori, igual umore puntu bat, edo orduan zukuten zea istorioarekin batera, ez, jartzen erramienta horiek martzan. Eta nik uste dut dela hor, ez, oreka horretan, zuk, itsasontzi batean egongo bazina bezala, ez hor, kapitain hori, zuk erabiltzen dut hori pertsona hori askotan, eta ez, gidatzea, ez, barku hori, istorioarekin eta publikoarekin batera, eta zu ardatz. Horatu ondoren, eta bide berrietara, bidaltzen ditugu ere zara. Baneukan irakasle oso on bat, bai klaunean, eta bai ipuin kontalariona, esatezula, azkenean holtzan gaudenean dala, como zaldi kuadriga bat eramatia, ez? Eta arrisku handiena da, zaldik zuri eramaten zaitu zenean, eta ez zu bera egidatu. Bai, sokan eman behar zaie, baina beti zu kontrolpen euki dena, ez? Hori da. Eta hor sartzen da denbora eta espazioaren kontrol hori, ez da? Azkenean ere, da horrekin jolastea, ez? Ez da malabareak bezala itea, ez? Eta kontrolatzea, orain isilgune bat, ze isilguneak oso garrantzitsu badia behin horren inguruan egon ginen hizketan, ez da? Ze importantea da, benetan isilgunean behar denean
markatzea, ez? Ematen dio koreografia edo konposaketa hori beste tonalitate bat. Orduan da azkenean horregotea lanean eta... Eta horrelako emakume poliedriko puskai ematen badiozuia, kontalaritzaren eskola bat, pentsa, nun gauden gaudez. Zen guzti joa, eskola, aurten bigarren kurtsua pentsatzet, eta, bueno, handitzen. Handitzen. Bai. Bai, oso posi gaude eskolakin. Hortxe gabiltza elkarlanean, pertsona joneretzako oso politak, eta hortxe gaude eusten proiektu hau. Eta horten ere, orain hasiko gea ja bigarren ikasturtea, eta, bueno, ja martxan, ja irakasleak daude horre, ja kartela eginda, eta jendea horia galdezka, eta bai, oso posi gaude. Kontestuan jartzeko, guk ezagutzen dugu, entzule asko segurazki baita, baina igual badaude batzuk ez dutela, Garaion Sorgingunean, Arabazan elkarteak sortu zuen pasaden urtean, lehenengo esperientzia eskola, kontalaritza eskola, aspalditikan zegoen proiektua batez ere Itziarrek alde bere buruan zeukalako, proiektu diseinatuta, eta nundin orakoak eta dena, eta, Arabazan elkarteari esker, eta zu bezalako kontalari arabarrak gehienak inguruan, sortu duzu talde super potente bat, gorpuztu inda, eskola Garaion Sorgingunea leku magikoari esker, ez dakit sinergia guztik bat egin dute, eta aurrera dijoa proiektu zoragarri hau, ez? Bai, hori da, eta gainera, iaz egon ginen pertsonak, eskolan, azkenean oso talde polita ere sortu zen, eta, hortxe gabiltza, eta gogotxu aurten ere ikasteko, eta maisu hoien eskutik aurtengo ikasturtea ere baiteko, eta bidaiatzeko beraiekin, ze portura llegatzen garen aurten. Eta asteburu honetan ospatuko da, uste 12. aldia Ipuinen eguna, Garaion Sorgingunean, ikusten duzu aldaketak eskola existitzen denetik? Bai, aldaketak ikusten ditut. Nik uste dut jende gerturatzen da beste puntu batetik. Aurten adibidez, Ipuinen egunean eskolan aritu direnak kontatuko dute, eta besteak beste, daukagu, Jose Aldazoro, Marta Alzate, Imanol Araba Olaza, Eneko Aritza, Maialen Kuñado eta Dorleta Kortazar. Dream Team. Bueno. Bai, eta hori, publiko osorako. Eta gero, igandean, egongo da Josune García de Bikuña, txoriak bezala, bere helduentzako ipuin saioarekin. Oso gomendagarria, dauka horre, iaz, Itziarrek alde lagunduta, bera, zuzendu zion lan hau, eta bera ez dago hemen, baina, ni pixkat, elkarbanatuko dut hiru gauzatzo bere lan honetatik, eta da, berak esan dit, bere barnetik ateratako istorioak direla, eta abots propio azalaratzeko naia eta beharra sortu zala lan honetan, eta gero bebai arteak bere forma indartzu horretan hartzen du bere izatearen esentzia. Eta, txoriekin ingo dugu egaldia, Josuneren historio eta saio politonetan. Saiatuko naiz gerturatzen, ez dakiz urtero, beti bisitan bat saiatzen naiz egiten, eta egia da azken urtetan bi jardunaldi dira, leheno zan bakarri larun bat, eta azken urtetan igandeko helduentzako ikuskizun bat edo solasaldin bat, zerbait sartzen dala egitarauan, eta eskertzekoa da, porque bihurtu daia ez Ipuinen eguna, ez da Ipuinen asteburu. Asteburu, bai. Hortxe jendea gerturatzen da, gainera gero egiten dugu Baskari gozoa, eta, goraldi, eguzki ateratzen bada, hortxe egoten geha kanporan goxo, eta bai, gainera, jende berria etortzen ari da, eta aurten ere gonbidatzen zaituzte guztioi, eta pixkat
izango da goiz eta arratsaldeko saioa. Bai, hori egia da, niko atzen nahi batzu juten zara bakarrik goizean, nahi batzu bakarrik atxalden, eta nahi batzu lote osoa, eta porque ipuñak ez dia berdinak. Bai, hori da, ipuñak ez berdina dia, bai. Eta goizetan, hasiko dia 12:00 eta arratsaldetan... Arratsaldeko 5:00. 5:00, hori da. Eta igandekoa 12:00. Izue, larun batean Jose Aldasoro, Marta Alzate, Imanol Araba Olaza, Eneko Aritza, Maialen Kuñadu eta Dorleta Kortazarrekin, goiz eta txaldeko saioa, esan da bezala aukera goiz eta txalde egiteko, edo goiza, edo arratsalde egiteko, eta igandean eguerdik 12:00 Josune Garzia de Bikuñaren txoriak bezala, ikuskizuna, edo ipuin emanaldi ikuskizun hori, nolabait gozatzeko aukera, hau guztia, ipuinen egunean, garaion sorgingunean, eta aizue, Goiuri, guk hasi behar dugu egutegi bat egiten, ez? Egutegia gure estudiotik atera eta beste lekutara joateko, esan nahi duzu? Ze aurreko astean kontatu nuen, garaioneko alazne topatu nuela kaiak ikastaro batean, eta oso anekdota politia pasatzen zen, igaletzen ari nintzaien, eta zuekan dulantz inguruan, horre, baduzue, Araba inguruan, pantanotan, edo aritzeko, zingiretan aritzeko aukera, eta gero, gertuago garaio, eta nire buruan, pentsa, garaio zen garaion. Garaion, eta esan ziren, zu garaion ezagutzen duzu, eta nik sorgingunea, eta bai, eta garaio horondoan dago, eta oso momentu xelebrea, eta hau dulantziko beste neska bazen, alazne, ezagutzen duela garaion, ezagutzen duela, egin dugu bigarren kafean garaionen inguruan askotan, eta bai ez datu zidan, internet konexioa badagoela. Hori izan dela askotan gure zalantza nagusi irratsaio handik egiteko, beraz, hasi behar dugu Goiuri, pentsatzen, egutegi hori. Bai, galdetu zizunatza gure lankide Imanolekea Bilbora nora izango garen, baita ere? Bilbora pixkan nahaztuta galdetu zidan. Baina joan gaitezke beste arrazoi batengatik. Bai. Adiaz, bira kulturgunetik irratsaio bat oso gustora egingo genuke. Adibidez? Urdaibeira joan nahi dugu. Bai. Madrilera joan nahi dugu. Madrilera zu joan nahi duzu. A ber, handaukagu Faribaxi jan, handaukagu Xabi Tolosa, dazkagu lagun eta artista eta sortzaile euskaldun asko, Madrien bizi direnak, eta hantxe programa politingo genuke. Hori egia da. Gertatzen zait pixka bat, Simpson telesaian, zegoen atal batean Homerrek kontatzen du Nueva Yorkekiko daukan gorroto irrazionala. Eta beak onartzen du, ez daukala zentzurik, baina iria gorrotatzen duela, eta joan behar dute paper batzuk egitera, ez da gitzertara bai edo bai New Yorkera joan behar dute, eta familia osoa juten da. Eta Homer gaixoari dena desgrazia gertatzen zaizkio. Eta horrek berari baieztatzen dio ikusten, nik hiri hontan zerbait badut, energikoki hiri honekiko, eta gaizki. Eta nire Madrilera joaten aizenean hori gertatzen zait. Ez zura gustatzen? Ez zai gustatzen eta joaten aizenean gainera gauza txarra pasatzen zaizkit. Begira, joan behar dugu pixkat zure energia eta vibra hori aldatzeko eta zoriontasunari heltzeko. Izaroren kantu honetan bezala. Huele a tormenta de verano, seguro. Nik fantasia bat badut, baina ustut oraindik teknologikoki ezin dela egin eta ezingo dugula egin, eta izango zen Madrileko saio horren aurretik trenez egite irratsaioa. Hori oso guai. Gaina, uste dut estaldurak bidean heligukela utziko. Jarriko gara harremanetan Twitter bidez Oscar Puenterekin, eta galdetuko diogu. Abildua ministro, nola egin dezakegu hau? Oscar Puente gauza asko egiten daki, ez dakit hori egiteko gai izango den. Txiokatzen bereziki ondo molatzen da. Bai, eta bestelagoetan ere, bai. Hace un par de días la vi por la calle. Bueno, badago aukera bat hori egiteko. Pentsatuko dut, kaso treneko hori ez da... Egin dezakegu, Ustut egin dezakegu lago juri. Kontuz. Zergatik? Ez, kontuz amesten duzunarekin egia bihurtu daiteke eta. Huix! Nik amesten ditudan gauza asko egi bihurtzen egiko nuke. Ez batzuk ez. Que buscará la felicidad. Se giró y se me quedó mirando. Tira,
Josune Belez de Mendizabalen bitartez behin ezagutu nuen ikane arruga eta afaldu genuen ordu txikietan gazte izen eta gainera hori kontatu genuen hemen bigarren kafean, Josune biharamunean gurekin genuelako kolaboratzaile, hemendik muxo handi bat Josuneri, eszedentzia eskatuta da, aste hauetan, baina bigarren kafean berandu baino lehenago berreskuratuko dugu gure kolaboratzaile abizenik luzeenekoena, Josune Belez de Mendizabal Fernández de Garaialde, eta haren bitartez ane arruga eta ezautu genuen, gaur lehenen kafea hartu du gurekin, baina aitzakiak ere topatuko ditugu bigarren kafea hartzeko. Claro, ni, pues eskerrik asko gonbidatzeagatik, benetan. Aizu eta ze kuriosa, zigara esaten hoi milioi bat hitz ezagutzen dugula, ipuinak entzuten baitugu, baina baita ere milioi bat pertsona, edo milioi bat magikok, garaion bezala, edo ez da bakarrik hori, ez? Azkar ikusiko dituzunez, musi bat bigarren kafeko kideen partez Josune Belez de Mendizabali, Ane Gebarari, eta beste norbait topatzen baduzu, beste ipuin kontrarien bat topatzen baduzu, ere bai. Dorleta, oitzia, dena pasa diren. Dena dira laguna. Bigarren kafearen izenean, muxuk denontzat horko ipuinen egunean. Bai, uste dute, larun batean garai honen lagun asko topatuko dituzuela. Bai, muxuz beteko dugu ipuinaren eguna. Anarruga eta zaindu asko. Eskerrik asko. Felicidad, cántalo. Oh, ¿quién será? ¿Quién será? Oh, la felicidad. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatzen nuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jarzaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informazaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer parte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. جاوبتني نجمة بوليساريو وقالت لي على الحرية جاي.
Aizu entzuleok, Ane Arruga eta Gurtu berri dugu eta tira garaion sorgingunerako asteburuko plana egin dizuegu, baina arabatik mugitu gabe, hiriburuan bertan Gasteizen izango den beste proposamen eder bat ere egin behar dizuegu bertan. Elkartasuna, kulturarteko harremanak eta plan ederrezkoa elkartuko baitira. Zuere oroi minez hitzartu, da distantziaren hautsak mintzen alzaitu. Haien eberak hartzen gai. Iraiaren 13an larun bat honetan Arriaga Parkean Desertia Fest jaialdiaren lehen edizioa izango baita. Desertia batzar komunitarioak antolatutako Saharar kulturari eskenitako jardunaldia egun osoko plana izango da, goizeko 11:00 abiatu eta arratsaldeko 6:00 bitarte aintziraren inguruan, eta jende guztiarentzat izango da zabalik, sarrera librearekin, baina hori bai lekua, bete arte eta egitasmoaren xehetasun guztiak ezagutzeko antolakuntzako kide den Mailemen Ahmed gonbidatu dugu bigarren kafera. Mailemen, ongi etorri eta egunon. Egunon. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Plazer bat da zugurekin izatea. Aizu aipatu dugu Desertia batzar komunitarioak antolatu duela Desertia Fest. Nolabait hemen aipatu behar dugu jaialdiaren lehen edizioa dela, baina Desertia kontzeptu bezala dagoeneko urtetan lanean ari den batzar komunitario bat ere badela, eta nolabait hortik jaiotzen dela jaialdi hau, ezta? Bai. Desertia 3 urte darama martxan, proiektu bat zen Saharar kultura munduari aurkezteko, bertan liburuei buruz, arteari buruz, gure tradizioari buruz proiektuak eskaintzen genituen, baina egia da ez ginela osatzen festival bat egitera, ez? Munduari jokatzera, hori Desertia kultura erakustea helburu nagusi duela eta jokatu behar dugula, hori Saharar kultura oso aberatsa dela eta munduari erakustea. Eta kultura hau ezagutzeko, larun bat honetan antolatu duzuena Arriaga Parkean, bertan literatura, zinea, musika, janaria, denetarik, nolabaitzuk aipatu bezala, Saharar kulturaren adar ezberdinak ezagutzeko edo, ezta? Bai, ez da zoilik kultura partekatzea, baizik eta sensibilizazioa eta elkarrizketa sustatzea. Zan nahi dut, guztiok ezagutzen dugu Saharar historioa, egudaren gatik eta politika ikuspuntutik, baina igual ez dugu hain beste ezagutzen Saharar kultura. Beraz, gu egin genuena da, egoera politiko hori ahaztu gabe, noski gure kultura erakutsi, ez? Gure esan duguna lehen, zu esan duzuna, gastronomia, zinema, musika eta hilerak denetarik egongo da. Aizu, ondo adirazi duzu, gatazka politikoa batu gabe, roka hori baztertu gabe, eta horren inguruan askotan aritu gara bigarren kafean, Euskal Herriaren luze zabalean diardu zuen hainbat egitasmo, elkarte eta proiektu antolatuekin, baina nolabait esango nuke ere ederra dela, ez, batzutan hori ahaztu gabe, borrokan, gudan eta injustizia politiko eta militar bat jasaten ari den herri batetan ari garen honetan, hori guztia ahaztu gabe, baina nolabait berezko zuen kultura, Saharar kultura, nolabait ospakizun ere bihurtzea, badela arnasgune bat ere, ezta? Bai, bada. Azken finean, badirudi utzi dugula alde batera gure garena, ez, gure esentzia, guda, gatik eta gure arazo politikaren gatik eta egunero borrokan, Sahara giza, egunero gaude hor jotake eta ondo dago hori arnazatzea, te bat hartzea, eseritzea, zure kulturari buruz entzutea, musika entzutea, bertsoak, alakoak, ez? Arnazatzea, eseritzea eta esatea, hau ere badago, hau ere Sahara da, eta bakarrik gatazka politikoa baizik eta badaude jende ugari bertsoak egiten, liburuak idazten, edenetarik. Eta horrekin berriro kontaktatzea edo hori berriro sentitzea eragarrantzitsua da. Eta Euskal Herria gurekin eskuz egon denez gatazka politikoan garrantzitsua da baita gauza politetan egotea, ez? Partekatzea denetarik, gozoak eta esan gozoak.
Aizu, bederatzi elkarte izango dira bertan, Desertia Festen, edo bederatzi, Saharare elkarte ezberdin, estande ezberdinak. Musika ipatu duzu, batetik, horre, Suilma Ali eta Islem Hijo del Desierto hariko dira, kontzertuak arratsalde partean izango dira, 4 eta 6, baina gehiago ere badago, arte erakusketak, liburuen sinadurak, hori guztia ere, hainbat artista eta sortzaile Sahararen eskutik. Bai, esan duzu, aipatu zuen Suilma Ali eta Suilma Hijo del Desierto egongo dira, musika eskaintzen, bestaldetik Taleb Ali-Salem egongo da bere liburua aurkezten eta Fatma Galia baita ere bere liburua aurkezten, eta beste hainbat artista egongo dira, poema, bertsoak aurkezten, liburuak aurkezten, eta gero beste proiektuak, adibidez egongo da la Federación Saharaui Deportes, egongo dela eskaintzen beraiekin lan egiteko informazioa bat izango dute, aurkezpenak egingo dituzte, ez da lugar egongo dira gauza ezberdinak eskaintzeko bai. Bai, bertan, Madi Ahmed margolariaren eksposizioare izango da, eta fin laburren proiektzioak ere izango dira, 12 eta ordu batetan, nolabait bazkal aurreko tarte horretan, Your Destiny is not in your hands, Galia Salik txarraten lana, eta Tufa Brahim txakatena. Zineari ere espazio zabalduko zue, eta hori ere bada uste dut, Saharar kultura hitz egiten dugunean, behintzat azken hamarka dauetan, eta ziurrenik territorio okupatuetan ere egongo zela joera hori, baina kanpalekuetan ere sortu direnen bat aliantzen ostean ere, zinemak pixua handia hartu du, ez? Fixajara zinema jaialdiare hor mugarri izan da askotan, eta eskolen bitartez ere, Saharar askok zinerako joera hori ere esan dezakegu badela, ez dakit zerbait organiko eta naturala, ez? Indarra duena, eta horrek ere behar zuen Desertia Fest honetan. Bai, beharrezkoa zen zinema proiektu honetan sartzea, neska batek egindako filma bat eta mutil batek egindako film bat aurkeztuko ditugu, eta biak gazteak eta garrantzitsua zen guretzat aurkeztea eta erakustea dagoela jende gaztea filmak egiten, filmak sortzen, badaukagula esentzia hori baita, ez? Gauza horiek sortzeko eta oso ondo egongo da, esperantza asko daukagu proiektu honetan, jendearen ikuspuntua aldatzeko aukera oso ona da, ikusteko Saharaui dela edozein lekutan filmak sortzen, liburuak idazten, bertsoak idazten, margotzen, kiroletan, denetarik egongo da, eta denetan gaude. Aizu, aipatu dituzu bi sortzaile, bi zinemagile gazte, aipatu barra daukagu, ez? Jaialdiak Gasteizko gazteria saiaren, ideia lehiaketaren, aziak proiektu horren babesarekin ere egiten duela aurrera. Badagoela bertan gurutze gorriak instalatuko duen puntu more bat, nolabait violentzia sexu eraso edota jarrera LGTBI fobikoen aurrean nolabait erantzuna eman ahal izateko, hainbat esparru nolabait bilduko direla bertan, baina agurtu horretik galdetu nahi nizun, garrantzitsua da ere gastronomiaren espazio hori, horrelako egun osoko plan batean, indarrak hartu beharko dira, eta bertan, esango genuke amaiketakoa, kafea, kuskusa, denetarik egongo dela, pentsatzen dut, hemen prentxauarrean kafea aipatzen du, pea ere izango dela bertan, Leimene? Noski, ezin da egin Sahararekin zerikusia daukan festival bat zartu barik. Egongo da denetarik, kuskusa eta tea tradizionalagoak diren pertsonentzat, eta kafea eta tortilla pizka bat beste pertsona batentzat, ezta? Eta esan duzuna garrantzitsua zen guretzat punto violeta egotea, zeren festival guztietan punto violeta bat egon behar da, beharrezkoa da, jende gazteak kontzientziatu behar da, horretaz eta oso garrantzitsua zen guretzat, eta hori, Asiak proiektuak irabazi ondoren, Asia daramaten neskak asko lagundu gaituzte, eta eskatu genien puntu violeta bat egon
albazen eta baiet esan ziguten, eta, bueno, azia proiektuari eskertu nahi genioke lagundu dugun guztian. Asko lagundu digutelako. Aizu, proposamen hau guztia esan da bezala larun bat honetan izango da Gasteizko Arriaga parkean, aipatu dugu, irailean 13an, goizeko 11etan hasiko dela, eta arratsaldeko 6ak bitarte, artea, literatura, kultura sahararra ezagutzeko, janari edo elikadura sahararra ezagutzeko aukerak ere bai, musika eta batez ere, aipatu dugu eta uste dut oso garrantzitsua dela, borrokan dagoen herri batetik, borrokarako grina eta elkartasunak garrantzitsuak direla, baina euren kultura behar bezala ezagutzea ere erabate beharrezkoa dela, beraz Mailemen Ahmet Shukram eta nahi duzun arte, jarraituko dugu harremanetan bigarren kafetik, Saharar herriaren alde eta honen inguruan egiten diren egitasmo guztiekin. Eskerrik asko zuei. Zaindu asko eta ondo pasa. قد باش توحد تتصل قد باش تفرغ الحال يمتن عليك ولا تنجح عود الصايا الشعب بليك مال حزمة ما تكسر تربح دير في بلدك لا مكان نصري لا مجال لا يجيبوا مزال ثبت عزمك طريق النور اظهر وطريق الظل ما زال اعرف عنك كامل مجبور الوطن بالدم وبالمال Hementxe Islam hijo del desiertoren abestionekin, bajo la misma Jaima berberaren pean, egingo dugu urrengo minututxoa eta bagoaz aurrera entzuleok. سلمان الفينكو دخل ينرخل يا الريفولوسيون كوبانا اسمع حطه هون حدانا لقيت عزوز ختانة شربت معاها قهوة وطلبت لي مولانا قالت لي بوين بياخي كويدة ومنساخي recuerda نوعيان Por cada preso, por cada muerto, hoy la niebla cae sobre el desierto. La libertad que un día conquistaremos, por quitar el hambre de los campamentos, porque somos cientos, porque estamos hartos, porque estamos cansados de esperarlo. 40 años sin agua ni alimento, hoy la niebla se despeja en el desierto. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zure zapatak lotu eta zure je urdinak orrazten denbora pasatzen da baina beti udazken beti zuk zaindu nauzu baina orain ninabil zure zaintza. Torre bikiak erori eta urtebetera, 2002ko irailaren 11an, emakume bat hiltzen lekeition. Resurrección Hernández Gil. Agian izena ez zaizu ezaguna egingo, baina ezagutzeko moduko emakumea zen Resurrección. Nafarroako mendebaldean dagoen udalerri batean jaio zen, Bargotan. Udaberrian jaio zen. 1883ko udaberrian. Bai, ondo entzun duzue. Gaurko egunez, 2002an hil bazen eta 1883an jaio, posible da bai. Resurrección Hernández Gil, 109 urte eta 162 egun bizi izan zelako. Askok jakin nahiko lukete sekretua. Nola da posible 109 urtez bizirik egotea? Euskal Herrian emakumentzat bizi itxaropena 87 urte ingurukoa denean. Bizilekuak eragin handia izan dezake. Bizileku batzuk zona urdinak direlako. Gurpildun aurkia bultzatzen Kontzeptua sinplea eta oso erakargarria da. Munduan zehar omen daude eskualde bereziak, zona edo eremu urdinak esaten zaienak, non jendea oso ondo eta gainera aktibo bizi den 80 eta 100 urte bete arte. Eremu urdina kontzeptua lehen aldiz sortu zirenetik igaro diren 30 urte hauetan, Blue Zones markapean produktu asko sortu dira eta hori ezin dugu ahaztu.
zortzi liburu, Netflixeko serie bat, produktu elkarteak, badibidez Langers Blue Zone teizoztua, Bush's Blue Zone frijole sopa lataratua. Baina zer gertatzen da, denek ez dutela sinisten kontzeptu honetan. Marketing hutsaute, goazen hasierara. Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando l'anno, il giorno e l'ora in cui forse tu mi bacerai. 1980ko hamarkadaren amaieran, nongo ikertzaile talde bat nora joan zen? Doinu hauek entzun da, nun gaude? Italian. Italia, Federico! Sorridente accanto a me, se vuoi dirmi di sì. Alaxe da bai, italiar ikertzaile talde bat Sardiniako uhartera iritsi zen. Uste zutenez, Mediterraneoko irlak baldintza ezin hobeak eskaintzen zituelako bizi iraupenean eragina izan dezaketen geneak eta ohiturak aztertzeko. Zergatik, populazioa nahiko isolatuta zegoen, immigrazio tasa baxua zen eta aniztasun genetiko gutxi zegoen. Proiektuak Akea zuen izena. Akent Anos esaldiaren laburdura. Eta zer da Akent Anos? Sardiniako esamolde tradizional bat, 100 urtera arte bizi zaitezela esan nahi duena. Ondorioa bitxia izan zen. Sardiniako 100 urtetik gorako pertsonak ez zeuden Irlan zehar uniformekik sakabanatuta. Aitzitik, Ogliastra probintzian, erdialdeko eskualde menditsuan, konzentrazio handiagoa zegoela zirudien. Probintzian gainera, 100 urtetik gorako gizon eta emakume kopuru parekoa zegoen, eta oso ezoikoa da, ze 100 urtetik gorako emakume askoz gehiago daude, 100 urtetik gorako gizonezkoak, baino, orduan, hemen zerbait bitxia gertatzen ari zen. Gianni Pesek, Sasariko Unibertsitateko medikoak, Montpellierren, 89an egindako demografiari buruzko konferentzia batean aurkeztu zituen aurkikuntzak jende askoren aurrean. Ikertzaile asko harritu egin ziren, baina denek ez zuten sinistu. Tartean, James Bopel zegoen, munduko demograforik ospetsuenetako bat. Datuak gaizki hartu zituztela pentsatu zuen. Negazionista. Eskaba bai. Non ci lasceremo mai. Konferentzia hartan Michael Pullen ere antzegoen, Lovainako Unibertsitate Katolikoko demografo belgikarra. Kafearen atsedenaldian talde txiki bat osatu zuten Pesen aurkezpen eztabaidatzeko. Denek zalantzandiak zituzten aurkikuntzei buruz, eta Polain izendatu zuten Sardiniara joan zedin agiriak egiaztatzera. 6 hilabetez, Pesek eta Polainek 40 udalerri inguru bisitatu zituzten Ogliastran. Aurkitu zutenak ikertzaile italiarrek ziotena baieztatu zuten. Dozenaka 100 urteko elkarrizketatu zituzten eta agiri ofizialak egiaztatu zituzten mapa batean luma urdin batekin marka bat eginez norbaiten adina baieztatzen zuten bakoitzean. Lana garatu ahala maparen zati batzuk puntu urdinez bete ziren eta horrela gune urdinak jaio ziren. A 2 passi dal mare, come dolce sentirti. 2004an taldeak bere aurkikuntzak paper batean argitaratu zituen. Hori izan ziteken historiaren amaiera, baina bitartean munduaren beste aldean beste norbait ere bazebilen gaia ikertzen. Dan Butner proiektu bat zuzentzen ari zen munduko misterio zientifikoi buruzkoa. Japoniako gobernuak Okinawa bisitatzera gonbidatu zuenean. Gobernu japoniarrak jakin nahi zuen, zergatik bazirudien Irlako biztanleria planetako beste edozein baino gehiago eta luzaroago bizi zela. Okinara joan eta urte gutxira, Butnerrek istorio bat argitaratu zuen National Geographic aldizkarian. Bizitza luzearen sekretuak izenekoa. Istorioa Sardinia, Okinawa eta Loma Lindaren ingurukoa zen. Loma Linda da Kaliforniako komunitate herrixka erlijioso bat. Irakurleak txundituta geratu ziren historiarekin eta Butnerrek gaian sakontzea erabaki zuen. Pes eta Puleinekin, lehen aipatu ditugun bizientzelarekin elkartu zen, eta hirukoteak 100 urte zituzten munduko beste pertsonak bizi ziren eskualde batzuk identifikatzera joan ziren. Sentirò per tutto il tempo, ti
Puleinen eginkizuna erregistroak arakatzea zen. PES arduratu zen populazio horien bizimoldearen ezaugarriak bilatzean, eta Butner zen espedizioaren burua, finantziazioa ziurtatuz, bidaiak antolatuz, eta argazkilari eta laguntzaile talde bat kudeatuz. Espedizio bakoitzean, Puleinek lehenik eta behin 100 urteko ustezko pertsonen adina balioesten zuen, erroldaren informazioa, jaiotza eta eriotza aktak, ezkontza agiriak eta beste agiri ofizial batzuk aztertuz. Egiaztapen hori funtseskoa zen, ez bakarrik iruzurtiak saiesteko, baita erregistroetan egon zitezken arrakatsak zuzentzeko ere. Adibidez, leku askotan, jaio berriek haurtzaroan hildako aurreko anaiarreba baten izen bera hartzen zuten, ez dakit, imaginatu, ni hiltzen naizela eta ni naiz Goiuri ezeiza eta hiltzen naizela bi aste ditudanean eta orduan jaiotzen dela beranduago beste nere gurasoek edukitzen dutela beste alaba bat eta jartzen diote Goiuri ezeiza nere omenez. Orduan ze gertatzen da, hor gertatu daitekeela adina nastea, zen ni jaio nintzen urtea, bera jaio zen urtearekin nasten da, eta bardoan egiten zuten hori dena baieztatu. Gero, Puleinek longebitate indizea kalkulatzeara ekingo zion. Eskualdean urtero jaiotzen diren 100 urtetik gorakoen kopurua, zati, aldi horretan izandako jaiotzak guztiak. Kopuru hori eskualde batean herrialde osoan baino nabarmen handiagoa balitz, eremu urdin izendatu ahal izango litzateke. Leku asko aztertu zituzten, eta zonu urdinak topatzen joan ziren, ala nola, Nikoia penintxula Kostarrikan, eta Ikara uhartea Grezian. Orduan, zerrendaz luzatu ala galdera bat errepikatzen zen. Zergatik zeuden zonalde horietan 100 urtetik gorako hainbeste pertsona. Genen kontua ote zen, edo bizi ohitura osasungarriak. Sorpresa badaukat ino eta maizuentzako. A ber. Oraindik ez dakigu galdera horren erantzuna. Benetan? Bai, kontua da zonalde horietan egia dela... Zer jaipa indi guzun? Gehiago kontatuko izuet. Egia da, zonalde horietan geneen aldaera berezi batzuk topatu zituztela, baina zientzialeren ustez ez nahikoa adinan eragina izateko. Orduan, genen kontua alde batera utzi dute, eta bizioiturak ere, pertsona batzuk oso bizioitura osasungarriak dauzkate, eta ez dira inoiz 100 urtera iristen. Orduan zer gertatzen da? Esan bezala, galdera horren erantzuna ez daukago ala ere, Butnerrek bizitza luzea bizitzeko 9 gomendioko zerrenda bat sortu zuen ikerketa hauetatik abiatuta. Jakin nahi duzu 9 gomendioak 100 urtetik gora bizitzeko? Bai. Venga, intentsitate baxuko jarduera bat egin, ala nola paseatu. Egiten duzue? Hori da, lehenengo gomendioa, bigarrena, zuk jaten duzun kaloria kopurua, murriztea 120an. Dena dela, zure kopurua. 120an murriztu. Gehiago, haragi eta elikagai prozesatuak saiestea. Urrengoa, ardo beltza neurrian edatea. Pixka bat bai, baina neurrian. Neurrian, ondo. Bizi asmo bat eukitzea. Zure bizitzan proiektoren bat edukitzea. Urrengoa, estresa murriztea. Urrengoa, komunitate espiritual batean parte hartzea. Familia lehentasun bihurtzea eta azkenik, antzera bizi den pertsonez inguratuta egotea. Zer ibitzen zaizu gomendio horiek? Gauza erra dela. Kontua da, gomendio horiekin liburuak idatzi dituela, baina inoiz ez duela argitaratu ikerketa artikulu gisa, inungo aldizkari, zientifiko, ospetsu eta garrantzitsuetan. Beraz, ez sinistu 100ean. Hala ere, Butnerrek saltzen ditu liburuak 9 gomendio hauekin, egin du telesail bat, eta jendeak jarraitzen ditu 9 gomendio hauek 100 urtera arte bizitzeko. Zer gertatu da prozesu honetan guztian, 30 urte hauetan? 3 gizon hauek elkarrekin haserretu egin direla. Butnerrek zer egin duelako? Egin du marka bezala erregistratu zonalde urdinak kontzeptua. Benetan? Bai. Erregistratu egin du, egon ziren egia da, marka batzuk gehitu nahi izan zirela moda honetara, eta agian bapatean bazegoen Chanel moda etxe handiak egin zuen Blue Zone Cream izeneko krema bat, esanez, zonalde horietakoa dela, eta orduan, krema hori jartzen baduzu zure azalean, zure bizitza luzatuko dela, eta orduan hori babesteko Butnerrek marka erregistratu zuen, baina etzien abixatu PES eta Puleine. Eta orduan, haserretu egin ziren. Eta zer gertatu zen, PESek erabakizuela bidanilera kontu hau etzaitain beste interesatzen, eta beste ikerketa hildo batzuk jarraituko. Baina Puleine eta Butnerrek jarraitu dute kontu honekin, eta zer gertatzen da, bakoitzak baduela bere zona urdinen zerrenda. Eta ez dator bat. Adibidez lehen aipatu dut Loma Linda dala
herritxka erlijioso bat Kaliforniakoa, Butnerrek kontsideratzen du hori zona urdina dela, eta Puleinek ez du kontsideratzen. Orduan, badaude hor, eztabaidatxo batzuk, eta orduan ez dakigu, benetan zona urdinak direnak, benetan dira zona urdinak, benetan ez, edo are gehiago, garrantzia dauka, zona urdinak diren ala ez. Azken finean egia da, diru asko egin dutela kontu honekin, ze esan bezala, badago webgune bat, badago programa bat, eta zuk, lurralde bezala, eskat iezaiek ezu zientzialari hauei, etiketa moduko bat, ziurtagiri bat esaten duena, zure zonalde hau, zona urdina da. Eta horretatik, diru asko ateratzen dute. Nik ezagutzen dut, igual kontrakoa ez, marketinga bezala erabili argumento hori. Igualtzen naiz, 80 markadan bukaeran, Lanjaron herria, Alpujarretan, Granadan, hasi zan, albistek ateratzen, nunan 100 urtera iritzen zirela, ez dakiz zer, eta horren atzean zegoela Lanjaron uda, kanpaina izkuta bat. Bai, esaten dute Galizian ere omen dago herrixka bat, ohikoa baino normal, 100 urtetik gorako jende gehiago dagoen, baina, ez da oso argi geratzen. Zientzialari batzuk esaten dute dena dela paperak gaizki edukitzea. Hau da, aipatu ditugun lekuetan, Kostarrikako herri horretan eta Siziliako herri horretan badaudela 100 urtetik gorako pertsona gehiago datuak okerrago gordetzen dituztelako. Sistema okerragoa dutelako erroldak eta horrelakoak gordetzeko. Orduan, ez dugu inoiz jakingo egia den ala ez, baina 9 gomendio hauek, aizu, nik ez ditut hain gaizki ikusten. Ez da nik ere, esango nukeala eta guziz ere, zientziak eta nik ez dut uste denak zientziaren behar duenik, baina zientziak gure bizitza esperantza luzatzen duela, aztertu, sendo, ikertu eta erakutsi duen gauza bakarra, kirol jarduera dela. Hori diote zientzialarik. Hor, behintzat, esango dugu adostasun zientifikoa dagoela. Hortik aurrerakoan, orain, nik garbi daukat, ez gabe bizitzeak, luzarogo bizitzeak jarri behar dizula. Horren zalantzarik ez daukat. Noski baiat. Nik ere ez dakit, askotan aldatu behar degula kontzeptu bat, eta ez da bizi txaropena, esan nahi dut, adina gauza bat da, eta bizi beste bat. Hori da. Gazte hiltzen zara, baina asko bizi duzu. Ez da bakarrik luzeera, baizik eta nola. Lagun batek esaten zuen, zuko 35 urte dituzu, baina oso bizitakoak. Oso bizita. Desio bat, nilen kantuenekin agurtuko zaituztegu, erdiko amabiak hementxe dira, Goiuri Zeizarandi eskerrik asko eta bihar arte, Mai Gorostiaga posto datorren aster arte, eta entzuleok informazioaren txandorain hementxe, gubagoaz bihar gehiago goizeko 10:05, bigarren kafean, naiz irratian.